Arratsaldeon, hemen gaude 7 bat irratsaioan. Arratsaldeko 7 dira. Oraintxe bertan 4:30 finala bukatzen dago. Orain musika pixka bat jarriko dugu. Partida hori dago. 21 nabaz eta Mikel Moini ateratzea ardua. Mikel atera, hiru hori pretan sartzen zaio, baina ero joraman. Mikel dejada eta txaparako zaio. Hazen nolako partidua, hiruko 2008ko irabazle. Hemen gaude berriz, partida komentatzeko noski. Partida oso borrokatu izan da. Hiru oso gaizki hasi da. Mikelek 7 toko bentaja atera dio, baina ez da izan nahikoa hiru hori aurre egiteko. Arraso ez du. Mikelek ez du abante txiki hori aprobetxatu eta azkenean ordaindu behar izan du. Nire ustez biek egin jokatu kapela merezitute. Orain, sorpresa berezi bat dakagu zuentzat. Nola ez, Julian Retegi. Arratsalde eskerrik asko zazpila bat irratsaioa handiatzeratik. Arratsaldeon, Julian. Zer egin zaizu partida? Gaurko partidua oso borrakatu izan da. Apusterik egin duzu? Bai, 6.000 euro hirukoren alde eta kontrolatuko duzuen 6.000 euro bat irabaz egin ditut. 6.000 euro? Ez egin zunetzi, hori nire soldata asetan dut da. Bai, ez eta gehizan egon 6.000 euro gustatu ditut. Ezean oso gure garenez partida nola ziren ikusten. Bueno, Julian, honen jamarra daukazu, hirukok sartu beharra daukanako. Etxe egin izan ez duekin egotea, agur eta beste bat arte. Hemen gaude hiru jorekin. Zure ustez, nola guztara partidan? Nire ustez flojogonez partidaren hasieran eta 7 turko abentera atera dira. Orduan, erritmo hartu eta partidua berdindu 8. Hortik aurrera biak oso ongi jolastu dugu eta partida oso berraketua izan da. Azkenean suerte izan dut, bertan ere izan dut Mikelen paio horretan dut. Bai, arrazi duzu. Hasieran flojo egin izara bai, gero erritmo hartu duzu. Bueno, hiruko, denbora amaitu zegu. Honen jamarra daukazu, garaipena ospatzea. Orain atarreko tablenean bati horrek ezintzinen hirugarren partidua hasi da. Telefonak zabalik izango ditugu zuen apostuak egiteko. Nor zaitugu? Kogut zitzen naiz. Nondik zatoz? Ituren dignato. Noren alde egiten duzu apostua? 500 euro garrioraren alde. Agur, Kogut, daitu ditugu, jazten moizu. Agur, denbora